eskolan egin dugun lan guztiarekin konturatu naiz patikan ondo egoteko behar dugula harreman gehiago. Jolastu denoen artean. Eskabatu eta ondo egon. Patioan ondo egoteko behar dugula denbora gehiago izan. Porteria, pilotak eta ondo pasatzea. Eskubaloiko porteriak, pilota batzuk kiroleskoak, koltxoneta bat, pinpon beste mahai bat, beste banku bat, denok taldean egoteko. Harremanak hobeagoak izan behar direla, denak elkarrekin jolasteko, dibertitzeko eta abar. Harremana gehiago egitea eta denok jolastu eta porteria gehiago. Behar dugula harreman gehiago egotea eta material hobeto zaindu. Behar da ikasle guztiak emozio ona edukitea.